Talent masterrean eitzen duguna da giza balietako prozesu edo fase ezberdinetan dauzen erronkei erantzun bat emon. Kasu honetan Mondragon Assemblyk beraien internoki dekien sistema, bai ikaste sistema eta bai garapen sistema optimizatzeko edo ahalik eta hobiena izateko laguntza eskatu dozkue, eta guk egiten duguna da bai gure irakasleek eta bai mundu honetan dauzen hainbat adituk emoten dozkuen informazioak garatu. Reto hau garatu ahal izateko, gure kasun klase honetan 4 talde ezberdin geha eta talde bakoitzak perfil ezberdin bat zeukan. Eta gu finkatu gara batez be generazioan arteko konbibentzia horretan. Ez da ikusi dugu gaur egun hainbat generazio ezberdinetako pertsonak parte hartzen dabela enpresa berdinien, eta hori faktore garrantzitsua dela sistema honetan eragin handi bat aldun aukin. Eta horren erabaki dugu bai fokus grup desberdinek eitzi edad desberdineko jentiekin, erabaki dugu elkarrizketa desberdinek eitzi informazio ahalik eta gizien ateratzeko eta ikusteko ia zerk eragiten dauen generazio bakoitzien eta zerk ez. Eta amaierako helburu hau izango zen, enpresa honeri erantzun erreal bat emotie, ahalik eta berazgarri izena izen dadin. Guk formazio hau eta ikaskuntza hau ez zeu teorikoki ematen. Azkenen kasu errealak ikuste ditugu eta benetan gertatzen dian kasu praktikok dira, hau da, hemendik atera eta lan mundun dauden aratzok ikusten nahi geha. Egin dugun reto hau egia esan masterretik indun reto zabalena eta garatu nahi irutu zait, eta esango nuke gehien erakutsi ditena izan dela, analizatu behar dezulako enpresan bertan zaudenian epe luze batea inbeharreko ekintzak. Gu bizigan entorno buka guzti honetan, nun aldaketak konstantek dian, langilea ere aldatzen di joa. Eta azken finen, enpresak rentablea izateko inbehardun lehenengo ariketa da, bere langile guzti horien desarrollo eta formazio hoi, beti mahai gainean eukitzea eta azterketa jarri bat itea horri. Guk reto honekin induen bezala.